Begira, horretaz, ari garela, nik hileta bat eta sasoi ama hil baina harinagoko zer bat etaz komentatu nan, asko unkitu nindun eta sensazio gogorra daukat behar bezala, nik ez dudala, ez nuela behar bezala erreazionatu eta nire bizitzan honek badauka zerikusirik nolabait izan dugun violentzia sasoi luzearen adierazle nolabait. Eta da, mira, hemen dagoen kuadroa, ez dakit ikusa itxiken, hau, ez da, ilunpetan dago. Ez da ikusten ondo. Ez da ikusten, pineko dutola, zer hori. Bai, Pizka bat. bai. Bueno, hori kuadro hori C. Martínez dauka, hemen ikusten C. Martínez. C. Martínez da Conrado Martínez. Conrado Martínez. Bai. Conrado Martínez. Martínez Castaños. Durangoko, ez nuke esango nire laguna zani, baina ezagun bai, eta simpatia neukan gizon mutil bat. Kuadro hau gure amak erosi zion, baina nik aldez aurretik bi erosi nizkion pintorea zalako oso kuadro gogorrak egiten zituen. Jesu Kristo Guardia Zibilez inguratuta, eta olako ziak zituen. Tabiran badago, Tabiran parkatu Santanan erreka gainean dagoen basarri hori, orain oso polita dagoena, bere familiakoa zan, bere izebarena. Eta hortxe, daukadan pegarra bat berak emandakoa ere, basarri hartakoa da. Gizon horrek, egun baten, antza benez, etxe saldo egiten zituen ez nikoa dau. Bale, hasi. Tranqui. Enaz konturatu honekin. Hasi. Etxe, saldo egiten zituen enziklopediak edo lako zer batzuk. Berak eta bere anaiak eta beste batek ere bai. Beste elkarrekin elkartzen ziren, bazkaldu zuten egun hortan eta antza denez aldiro egiten zuten hori, Tolosako restaurante bat eta irtekeran tiroteatu zituzten eta bi hil, oda, Konradoren anaia, Imanol, eta bestea da Ibargutxi, Ignacio Ibargutxi, Mirabaileseko asana. Eta, karo, hori etakoa eta Konrado bera, Konrado gelditu zen, larriki zauritua, eta hau gertatu zen ekainaren, 1981ko ekainaren 24an. Eta Konrado hil zen 9 hilabete berandu. Osa, 9 hilabete egon zen, hilbizi hortan, eta 30 urte inguru biko zituen. 31 uste dut zituela. Eta 6 hilabeteko seme bat. Atentatua izan zanean. Terrible. Handik denbora batera ere bere emazteak ez dut uste jasan izan zuenik. Jasandakoa. Eta hile egin zen bera ere. Orduan hori ume hori, gizona izango da gaur egun. Gizon heldua. 37 urte izango ditu. Ez aitarik, ez amarik, eta ez osabarik, danak galdu zitu. Bueno, nik nire gorantzian neukan hau, eta orduan izan zela bere hiletetan, oso hileta handiak izan ziren Durangon. Marien izan ziren. Andra Marin. 2000 persona. Bueno, hor, abotz bat entzuzan, gora eta militarrak, abotz bat bakarrik, baina bat, ausartu erra gero, hortxe, gora eta militarra iteko. Handik denbora egun batzutara etak esan zuen bera esala izan. Eta nik gorantzian neukana zan, benetan, eta erratu egin zala. Hau PC-ko militantea zan, bestea Ibargutxi PNV-koa, eta arraroa zan, 3 pertsona horiek hiltzea etak.
baina etak esan zuen orduan, nik uste nuan esan zuela erratu zala. Baina orain irakurri dut, ez zala erratua, baizik eta esan zuela berak ez zuela egin. Eta oraindik orain, ez daude errekonozituta biktima bezala. Ez etarenak, ez dakigu inorenak. Terriblea da, eta bere semiak, historia hau, familia batian bi persona baino eskenean 3, eta 6 hilabeteko umeak gelditzen da hor, hori Durangoko jendea, eta... Bai, nik izango nuke zaiola zer egin kontra. Ez, ohorerik, ez desagertua eta hor konpon. Eta hori terrible iruditzen zait. Terrible, ni neu ere bai, urtea pasatzen dira, eta nik etxe hontara datorren bakoitza eta kuadro honengatik galtzen dira, nadiot, hau da, nik esaten eban, etak hile ban, baina etak erratuta hile ban, ez dakit ondo esaten ari naizet, zorain irakurri dudanez etak esaten zuen ez. Baina seguruen ez, horrietan begiratzen baduzu batek esaten zuen, etak gauza batzuk katu egin zituela, baliteke. Eta baliteke baita ere, gogatzen zuen los inkontrolados ditzen zirenak. Ba, izatea besteari, ez dakit. Hau da, gure parte terrible tristia eta Durangon zerrenda dago. Bakoitza da, erabateko tristura adiraztekoa. En fin, ez dakit. Ez dakit, gehiagorik. Zer egin beharko litzaioke Gonzalo Martinez. Bai, egin beharko litzaioke zerbait. Nire ikaskidea izen zan jasitela. Zure ikaskidea. Tipo, ezin majuagoa zan. Eta nik pintura egin ondo goratzen da, gaina oso pintura justizia soziala oiukatu egiten zutena, ziren. Hau neutroena gure amak erostetakoa, paisaia. Baina, bueno. Hola, antziko dugu? Bai, nik ez dut uste, ez dakit, zer gehiago izan daiteke. Eskerrik asko guri, edurrazi da Gasteizen. Bai. Eta jarraituko dugu. Eskerrik asko zuei.